Eta ze lagun ederra dugun hemen ondoan Donostiako zinemaldiko pantailetan egunotan protagonista izan den aktore bat. Zehazki kasu honetan bere ahotsa izan da protagonista. Miren Arrieta, arratsaldeon. Arratsaldeon, gaixo. Apa, miren, ongi etorri. Miren, Sultanaren ametsa igandean estrenatu zen. Pentsa, gaueko 9:30 kursala leporaino beteta, zuek hortxe zeneten aurrean jarrita taldekide guztiak. Ze sentitu zenuen zure ahotsa entzun zenuenean hor pantaila handi horretan? Egia esan, oso sentsazio arraroa. Ikusitan ikan lehenago pelikula, ordenagailuan, baina ez dolako pantaila baten ez, kursal batean. Baina, jaso genuen kriston berotasuna publikoaren aldetikan eta oso esperientzia polita izan zen, bai. Nolako feedbacka ari zarete jasotzen? Nolako harrera ari da izaten pelikula? Egia esan, jende guztiak ematen du, jendeari asko ari zaiola gustatzen. Egia dela pelikula oso berezia, ez? Eta Tardun, ez genekin oso ondo ze harrera aukiko zuen, baina jendeak oso kritika onak, jendeari zait kaletik ere esaten, ez pelikula polita, benetan, orduan gu oso pozik gaude. Ez da erraza izango, ez da? Horrelako personaje bati ahotsa jartzea, hori nola izan zen, nola landu zen nuen? Niretzat erronka bat izan da, ze, ni ohituta nago lan egitera ahotsa eta gorputza erabiltzen ez. Orduan, hasieran zaila egite zitzean ez, estudio baten sartu eta ahotsa bakarrik erabiliaz pertsonaia bilatzea. Hori izan da nire erronka, Ines pertsonaiaren ahots hori bilatzea. Baina, gero ere, zorte handia izan dut, Isabel eta Jan Marko egon dira, zuzendaria eta gidoilaria egon dira denbora guztian, niri oso argi zeukaten eta oso konkretuak ziren ni zuzentzerako garaian, ez? Eta asko lagundu diate, estena bakoitzean bilatzen zuten temperatura hori ero bilatzen. Orduan, oso gustora. Xabek ikusi du dagoeneko pelikula, nik oraindik ez dut ikusi, etxeko askok oraindik ez zenuten ikusiko, aurrera pentsiki bat dugu, Sultanaren ametsa. Atzo balitz bezala gogoratzen du. 11 urte nituen. Handik pixka batera, gizon bat begira neukan. Erne. Eta bihotza gelditu egin zitzaidan. Emakume izateagatik, beldurra sentitu nuen lehen aldia izan zen. This is Sultana's dream, the terrible vengeance on Maine. Llevo conmigo una postal de Brindavan que encontré entre las páginas de Sultana's Dream. En el reverso dice "Te espero". Y he decidido resolver el enigma y acudir a la llamada. Me encanta este cuento. Mujeres libres en un valle perdido del Himalaya. Irudi ederrak, Magikoa da, Bai. Baduka puntu bat. Noizkak ere esan du, badukala puntu hipnotikoa esan du, ez da, irudiak hipnotikoak direla. Nolakoa da animaziozko pelikula batean lan egitea? Egia esan nik gutxi dakit animaziozko pelikulen inguruan ez, baina prozesua barrutikan ikuste izan da oso interesgarria. Gero ere, aipatzeko da nik ez dutela doblaje lan bat egin. Nik grabatzera junitzanean ez nuen irudirik ikusten, ez? Beraik nahi zutelako nik ahotsa naturaltasun hori eukitzea eta ez mugatzea irudiek, ez? Baina, gero ikusietenean emaitza, nire ahotsarekin dihoazten irudiak ikusi ditudanean, ez? Guztiz nire espektatibak superatu zituen. Benetan artelan bat, pelikula, kuadro bat ikusten egotea bezala, ez? Bai, eta oso pelikula berezia da, benetan. Eta nola jaso zenuen proposamena? Izan zaniko modu informalean. Ni biltzen naiz oainago tantakan antzerkian Fernando Bernuesekin eta Mireia Gabilondorekin eta haiek pasazieten egilei, Isabel Ergerari eta nire zenbakia, eta geratu ginen kafetxo bat hartzeko, eman zizkidaten testu batzuk irakurtzeko, eta horrela gertatu zen, horrela suertatu zen guztia. Ahotsaren tonua aipatu duzu, ongi zuzendua egontzela ez da zure lana. Tonua bilatze hori, betzen hori oso erreza izango edo, erreferentziarik edo izaten da alakoetan, edo zuk badukazu ahotsen erreferentziarik? Nik egia esan, hori hasian goatzen ez, lehenengo alizkun nintzanean, eta ematen zizkidaten testuak eta nik esaten, baina nola naizue hau aragitzea ez, eta bera ikutzitziaten askatasun osoa nik nahi nuena egiteko ez, eta orduan zentzu horretan, nik hori libre sentitu nintzen ateatzetitzen egiteko momentuan orduan ez, da egon berez, esate izuet izan da, sentsazio kontua, beraik pasatzen ziaten esan behar nuen testua, eta nik hor
mikroaren aurrean paretari begirola begiak itxita, saiatzen nintzen nola beraiek nahi zuten hori bilatzen, eta horrela izan da lan prozesua. Miren, ez dugu spoilerrik egingo, baina oraindik ez dakienaren ze historio kontatzen da pelikula honetan? Egia esan ez da oso erresa laburpen bat egitea, ze ez dauka estruktura narratibo konbentzionala, ez? Egia da, historiaren nola hildo zentrala edo dala, hori, Ines protagonistak topo egingo du Sultanaren ametsa izena duen liburuarekin, benetan existitzen den liburu bada. Liburu hau idatzi zuen Rokeia Hussein izeneko emakume indiar bateko 2. mende hasieran, eta bertan kontatzen du utopia feminista bat, non Ladyland izeneko herrialde batean, gizonak giltzapean etxean bizi diren, beraiek direlako arriskutsuak, eta emakumeak aske bizi dira eta beraiek gobernatzen dute herrialdea, ez? Eta orduan, Inesek topo egiten dunean liburu honekin, liburatuta geratuko da, eta sentitzen du behar bat Rokeia Husseinen hilobiaren bila joateko, ez? Eta gero, bidai horretan egia da, jungo dela bere emakume izatearen kondizioaren perspektiba aldatzen eta bere bizitzako gizonekin dauzkan harremanen inguruan eta hausnartzen, ez? Hori da, pixkat, laburpena esango nuke. Eta zuri zer iruditu zitzaizun historia hori ezagutu zenuenean, liburua kontatzen duen historia hori ezagutu zenuenean? Egia esan, emakume bezala, noski, oso errexaren empatizatzea, ez? Gainera, pelikulako lehenengo estenan, Inesek deskribatzen du emakume izateagatik beldurra sentitu zuen lehen aldia zein izan zen, ez? Eta, beldur hori, emakume guztiok sentitu dugun gure bizitzako momenturen batean, ez? Orduan, hori, hasiera-hasieratik oso errexa egin zitzean empatizatzea historiarekin, eta gainera iruditzen zait Isabel Ergerak lortzen duela mezu hau transmititzea oso modu ederrean, eta lortzen ditu hori atmosfera oso politak, irudiekin, soinuekin, eta hori animatzen jende guztia zinera joatea pelikula ikustera. Miren, beste kontu bada, agian horrek ere beldurra sortu dezake, zenbat hizkuntzatan egin behar izan duzun lan pelikula honetan, ez da? Euskeraz, gazteleraz eta inglesez. Eta zer moduz? Ondo, egia esan nik inglesez nahiko ondo moldatzen naiz, estatu batuetan egin urte bete, orduan hori ondo, eta gaina iruditzen zait 3 hizkuntzek ematen diotela hola beraztasuna pelikulari, gainera 3 hizkuntza hauez gain ere hinduera agertzen da, italianoa ere bai, orduan da oso eleanitza pelikula. Bideo batean bildu ditugu irudi batzuk, ikuste ezagun nola moldatu zaren. Sultana's Dream, un sueño indio, naturalmente. Why are you looking for Rukeia's grave? I am fascinated by her. I wish there was a place where women weren't afraid of being hurt, harassed. Atzo lehen aldiz, amets egitea lortu nuen. Ze polita, oso ikusi eta gehiago gustatzen dugu, ezta? Egia da. Lan honek zeman dio zure ibilbideari, zure aktore senari, zerbait erantzi dio? Ez dakit aktore senari, baina igual bai ikusle bezala aldatu didala perspektiba animaziozko pelikulen inguruan, neukan irudiaren inguruan, ez? Eta hori izan da, zerbait berria nire kurrikulumera gehitzeko, esan dezaket pelikula bat bikoiztuetela, ez? Oso esperientzia polita izan da. Irizar saria irabazteko hautagaietako bat da, saio ofizialen ere badago, horre hainbat sari daude jokoan, poza izango. Asko, berez, sari asko jaso ditzakezue. Nik esaten ari naiz orain denbora guztian promo egiten ari naizenean, ni nagola egia da protagonistari hautsa jarri didala, baina garrantzitsua ere komentatzea, daramazkitela urteak lantalde handi bat pelikula hau aurrera eramaten, ez? Eta beraintzat oso prozesu luzea izan dela, orduan ni hain sentitzen pixka nagola haiek akonpainatzen, ez? Eta hori izango zen oso sorpresa polita denontzako saria iramatea, baina garrantzitsuena da zinemaldian aurkezteko aukera izan dutela, ez? Miren, galdera bat, kasu honetan, zuk ez duzu gorpuzten, zuk hautsa jartzen duzu, aktore honenaren saria jasotzeko aukera badago, kasu horretan? Inesek joan beharko du, ez da? Baina ez dakit? Ez dut uste, baina esatetena, saria berez, sari bat eramaten balin badu pelikulak izan behar du Isabel Ergerarentzako.
Ahotsa honenarena edo. Ez dakit, bapatean. Hori sorpresa izango Euskal, baina bai. ez uste horrekola funtzionatzen dunik. Baina, bueno, hori, bai. Eta miren, zut nolari zara zinemaldia bizitzen? Ba, egia esan, bueno, ni Donostikoa naiz, eta orduan oso gertutik bizitu izan dut beti. Eta, bueno, aurten ere hola pixkat barrutik bizitzeko aukera ere, ba, oso polita izaten ari da, eta oso gustora egia esan. Bai, pelikulak ikusi eta festa batzutara ere joan. Hori da, pixkat denetarekin behar da. Pixka denetarik egin behar da. Bai, gainera, atzeko bilera edo festa horietan ere horrere gauza politiak sortzen dira, askotan, Bai, ezta? bai, eski, bueno, hain naiz goizero azkaten saioak, eta egia antzerki obra berri bat prestatzen tantakarekin, eta orduan ni txintxo nabil gauetan, baina bai. Zerbait Aipatu esan nahi dezakezu? diguzu? Bai, bueno, ari gea esnearen kolorekoa antzezlan berria entzaiatzen, Fernando Bernosen zuzendaritzapean, aktore bezala gude Mireia Gabilondo, Jose Ramon Soroiz, Joseba Paulaza, Jon Olivares, Aitziber Garmendia, eta ni ez dakidenak esan ditudan, baina espero dut baiet. Niko egin duzu. Eta asko, gainera, ez da? Bai, sei aktore gabiltza. Eta hori, estrenoa abenduan izango da, Arriaga Antzokian, eta hortxe gabiltzaren buru belarri sartuta, entxaio prozesuan. Eta ze kolore du esne horrek, zerbait esan bali daiteke edo? Bastante gogorra, da, bai, da pixkat dramote. Bai. Baina oso testu polita da, bai. Ez da komedia orduan. Ez da komedia. Ez da komedia. Da... Komeria. Bai, komeria, bai. Oso ondo, ederki. Bueno, gu gaur gonbidatuko dugu mundu guztia sultanaren ametsa ikustera eta esnearen kolorea ikustera ere bai gero, ezta? Bai. Eta zu animatu zaitugu, gozatzera, gozatu zinemaldiaz. Eta etorkizunean behar bada guregana etorri zaitezke. Zerbait izango duzu, antzezlanari buruz hitz egitera edo nahi duzunari buruz. Gonbidatzen manaztu ni post-postik etorriko naiz. Oso, zoragarri. Eskerrik asko Miren Arrieta. Zuei. Plazer bat. Mila esker.